erronka potente bat daukagu digitalizazioan, baina digitalizazioan barruan, esango nuke atal oso garrantzitsua, ezinbestekoa da, modu seguruan egitea eta datu guzti hauek tratatzea. Egin behar da, eta eraikitzen den bitartean pertsona prestatuak behar ditugu, eta erronka hori da lanbide heziketak hartzen duena. Esango nuke ez dala lanbide heziketaren erronka, Euskadiko eta gobernuko erronka dala. Eskerrik asko hemen zaudeten guztiontzat, baina ere saiatu behar gara emakumeak horrelako lehiaketetan ere parte hartzen.